Haupa, bideo honetan ikusiko dugu nola egin ikasle baten segimendua, alegia nola ikusi ikaslea noiz sartu den azkenekoz, eta gero ja zehaztasuna handiarekin noiz eta zertarako sartu den. Orduan, lehenengo ikusiko dugu moduri simplena, hasiko naiz ikastaroan sartzen, eta ikastaroan gaudela moduri simplena segimendu egiteko da menua aktibatu eta partaideak erakutsi. Retiratuko du menua, eta ja partaideak begibistan daudela, zona honetan ikusten dugu ikasle bakoitza noiz sartu den azkenengo aldiz. Esate baterako ikusten da, ikasle hau 15 segun daramala sartu gabe, beste hau behin ere ez dela sartu, eta gainakoa, nahiko duela gutxi sartu direla. Hoi da, nahiko azaleko modu bat ikusteko ikaslea sartu den eta noiz sartu den azkenengoz. Zehaztasun gehiago nahi badugu, orduan berriz bueltatuko naiz ikastaroaren pantailen nagusira, eta hemen ezarpenen menuan jaitsiko naiz gehiago atalera, eta hemendik iristen gara txostenak aldera. Eta hemen ja, zona honetan Moodlek eskaintzen ditu txosten zehatzak. Hain zuzen ere ikusteko ikasle batek zer egin duen sartuko gara agerraldietan. Eta zehaztuko dugu ze ikasleren datuak ikusi nahi dugun, eta txosten honetan, izugarri luzea da, azaltzen zaigu zein egunan eta orduan egin duen zerbait ikasleak, ze testu inguruan, alegia, ikastaroren ze gaian, ze osagaian, eta ze baliabide edo zereginean egin duen. Eta, klikatu eskero, sartuko ginateke ariketa horretan. Eta gaina, ematen du ere IP-aren informazioa, eta horrekin ikastetxearen IP-a ezagututa, posible dugu jakin ikasleak ikastetxean egin duen edo beste toki batean.